Kaixo, oi. Salamu alaikum. Ahlan. Nazeba Michalina. Kaixo, sigue naiz eta hor nire ama segura. En el 87 venía a Zumárraga. Mi padre estaba aquí y luego yo me casé y nos vinieron aquí también. Bizi ziala ni jaio nintzen. Ni Jalila naz eta Zumarragan bizi naz, 32 urte ditut. Eta Marrokosetik etorri nintzen, txiki-txikia nintzenen. Ni Michalina naiz y este es un verdadero privilegio que es mi hija Carolina. Somos de Polonia y hemos aterrizado aquí en Zumárraga. Nire izena Carolina da, Poloniakoa naiz eta Zumarragan bizi naiz. Ni Werner naiz, brasilekoa naiz, eta bizi naiz Sekunino iznaula kalean, 3 urte. Bizi naiz familiarekin, nire emaztea, 2 semea, eta alaba daukat Brasilian. Rosa naiz, Apelillo jaio nintzen, duela 60 urte, eta 6 urte arte hor egon nintzen ez. Handi jun ginen Bartzelonara, gurasokara jun ziren lanera. Motibo hori, Joao Pedro, nire semea, 14 urte daukat. Eta ikasten du ikastolan, Urretxu. De ahí me fui a Marquina. Me quedé cosa de 3 años o así en Marquina. Y luego de Marquina me fui a Azpeitia. Unos 10 años en Azpeitia estuve. Después del recorrido que hice de Guipúzcoa, me fui a Marruecos. Casi 4 años estuve allá. Ni txikitan, Marrokosea jun arte, nekin nik uste euskaraz bakarrik, esango nuke. Gero Marrokosen, nahiakin hitz egiten nuen euskaraz, anaizarrenakin, eta oso txikik zian, eta gero han hasi ginen ikasten arabiera ere bai. Bueno, nire aitxe eta nire ama bizizien Fraitan, herri txiki baten, nekazaritza lantzen da, gehien bat, ez dago beste lan mota bat, eta nire aitxe etorri zen 80 pikon, 88, 87, hola. Beraz izanen, ez egon lan asko, hemen egia zen, garai hartan, hori esaten digu berak, orduan, ze esan zuen, zingoet, zizan, galtzerdi batzukin, galtzerdiak erosi eta berriro saldu. Etxe-etxe edo tabernatetik bestea, eta horrela zizan. Saltzen, galtzerdia, gero beste gauza batzuk, gero alfombrak zizan, hasieran ez zeukan loitzeko lekurik, kotxe bat erosizon, kotxean, hola zizan, eta ja etorri ginen gu, ja bat zeukan merkatuak. Ja hartu zitu merkatu batzuk, eta hasi zen lanen merkatuetan, plazan, saltzen, alfombrak. Area jundako, zaila izan zen, ez genulako inor ezagutzen, baina gero hasi ginen jendeakin elkartzen eta oso ondo gero. Baina asuntoa izan zen, gero ja ohitu ginen, adaptatu eta lagunakin genitunen, honea etorri ginen bueltan. Eta hemen ere, hasieran pixkatzaia izan zen, baina normala dan bezala, eta gero ja, oso lagun honakin nituen, eta gehienekin harremana daukat oraindik, así que ondo. Hasieran hori Markinen egon ginen bizitzen, gero esan dizut bezala Durangora joan ginen, eta ia Durangotik Eibarrera. Markinen, kalean egoten ginen denbora guztin, jolast, herri txikik badakizu, ateak irekita, kalean jolasten, errekan jolasten, mendin, oroitzapen politak ziren, bai. Vendemos nuestra casa ali em Brasília e isto podemos viver por período de 8 meses com este dinheiro e depois seguimos com a ajuda de serviços sociais por estes 3 años. Sartu nintzen ikastolan, ez hain zaila, porque lagunak euskara hitz egiten zuen beti nirekin ikasteko ere, eta
ez nekien oso ondo gaztelera. Eta beti izan da euskara nirekin eta eresa izan da ikasteko. Honea etorri nintzenen 5 urtekin, euskara ikasi nun, ikastolan, euskaltegin, eta kalen entzuten jendeak hitz egiten eta hola baita. Mi hija, que es una esponja para los idiomas, empezó a hablar después de 3 meses. Etorri nintzenean, justo 89an, berehala hasi nintzen euskara ikasten. Argi neukan nire ikasketak magisteritza ziren eta orduan hemen lan egiteko master moduan euskara ikasi behar nun. Eta ez neukan ideiarik, baina ideiarik da ezer, 1, 2 eta 3. Orduan hasi nintzen, lehenengo urtean, 89an hasi nintzen aekan, talde honetan ez, talde 0. Baina, klaro, besteok, eguzkia, ez dakiz zer, bazekiten. Oso gogorra izan zen hasieran. Egia esan oso gogorra. Nosotros ya en Portugal, esperando el avión para venir para aquí, para Bilbao. Sí. Venimos con la intención de cambiar para mejor, claro. En un principio sí que el idioma es, digamos, un obstáculo. Si no se lo conoce, es difícil hacer cualquier cosa en un país extranjero. Es algo diferente, sin saber nada del castellano, sin saber comunicar con la gente. Escuchaba a la gente hablando y es una cosa muy rara, como que solamente escucho la letra R continuamente. Y gracias a Dios tuve unos vecinos súper majos, una hija con su madre, la madre mayor, y estamos todo el día juntas, entonces aprendí a hablar el castellano con esta mujer. Y muy bien, con ellos estuve muy bien, como una segunda familia para mí. Beti eduki dugu laguntza, bizilagun guztiena eta nire oroipenak oso onak izan ziren. La gente aquí ha sido muy amables con nosotros, siempre. Mira, esta es una paradoja porque hasta este momento de la gente que he conocido, hablo de los vascos, que se consideráis como la gente cerrada, todo lo contrario. Todo lo contrario. A mí desde el principio yo me encontré con la gente muy familiar y a mí, tal como vivo aquí 18 años, tengo la sensación que Euskadi es como imán para los extranjeros. O sea, yo tengo esta sensación. Argazkinetan, ikusten da senarra zeukan taberna. Taberna honetan, zenbat urte pasa nun hemen, 6 urte edo, etorri nintzenean. Eta, niretzat garrantzia handia zeukan, ni hor egon da, aukera nengoen, besteekin egoteko ez, eta jende berria ezagutzeko. Algunas veces igual una persona sin saber nada de ti, pues ya te trata como que tú no sabes nada, como eres de otro país, o te empieza a explicar cómo se hacen las cosas y todavía no sabes si tú lo sabes o no lo sabes. Y en muchos sitios y luego por el panuelo. Lan bilanean, hasiera baten ez neraman zapirik, orduan primeran, lanen hasi nintzen, lora denda batean, eta oso gustora, eta gero zapia jarri nuenean, berriro lan bila hasi nintzenen, dendetan eta imposiblea zala ikusi non, ze gainera esan ziaten, zuzen, esan ziaten, zapia kentzen badezu, bai, baina ez badezu kentzen ez. Eta gertatu zait, pare bat dendetan, eta lora denda horretan, lanen egon nintzela ia 2 urte eta oso gustora, deitu ziaten deitzeko lan eitxiko berriro, eta konturatu zienen zapian eramala, esazian hango jefa, eta laguna zala pentsatzen non, baina esan zian, baina, ze pentsatuko dute, hain gaizki gaudela, kanpotar bat hartu egula lanerako. Ez dakizu zer esango duten, probatu, igual ez dute zer esango. Igual esango dute, bire zen eska maja eta ze ondo saltzen ditun gauzak, lehen bezala. Jende guztiekin, hasieratik, ez ezagunekin gehien bat, hasieratik euskaraz hitz egiten diet, eta ikusten detenen ez baldin badakite, ez erderara jotzen dut, edo arabierara kasu askotan baita ere.
bai nabarituet askotan, nahiz eta jakin, horrek euskaraz badaki, nik euskaraz hitz egiten diotela eta behiek erderaz erantzuten diatela. Askotan gertatzen zaitu hori, baina, insistitu egiten dut eta azkenen, konversazio normal bat eukitzen dugu euskaraz. Batzuta juten hasten da batea, eta hasten da euskaraz hitz egiten, eta igual, hangoa ez daki euskaraz, eta así como la sensación de zu itzengo diazuzuk euskaraz nik gaizki gelditzeko edo olako sentsazio arraro bat eukitzen de batzuta. Bai, batez ere zapia buruan daukadalako, ni ustez. Da bandera bat bezala, begira hemen nago, musulmana naz, batzuentzako kanpotarra, eta horrek baldintzatzen du batzutan, ez beti, baina jendearen aurre iritziak. Orduan batzutan bai aurkitzen ditugula pixkat aurre iritzi batzuk, baina gero hasten zearen hitz egiten eta pixkat ezagutzen zaituztenen, aurre iritzi horiek desagertzen juten die, zorionez. Eta euskerak asko laguntzen du horretarako. Ze, euskeraz hitz egiten hasten zearen, jazta, dana desagertu egiten da. Hau da, aurre iritzi horiek, ez dezu azaldu behar, noiz etorri zean, txapa guzti hori eman. Euskeraz hitz egin, eta badakite, hemen goazeala, eta hemen ikasi ezula, eta horrek laguntzen dizu pila bat, hizkuntzak nire ustez. Gero ikastolara jo nintzen ere baita, dena berria. Denak bedatzen zeaten, hau zein da, hau nondik atea da, honek ez do hitz egiten, baina gero super ondo. Hizkuntza ikastolan eta hola, ondo. Etorkin gutxi zeuden Markinen, gu ginen bigarren familia edo lehenengo familia, eta eskolan, Bekobenta eskola publikoan, ikasten egon eta aukeratu zidaten lekukoa eramateko. Eta kriston ilusioa izian. Niri eta nire gurasoei. Hola, aukeratu diote lekukoa eramateko. Eta hemen nago lekukoarekin, bai, eta hori pozik. Urduri eta pozik. Nire ustez euskara da integraziorako biderik zuzenena edo zein etorkinentzat. Euskarak asko errazten dizkizu bizi baldintzak esango nuke, lagunak, oso beharrezkoa den ingurune humano bat, komunitate baten parte sentitzea eta afektibidadea eta gero aparte laboralki eta ezagutzen dugun hori guztia, baina orain Euskal Herrira bizitzera datorren pertsona batentzat zalantzari gabe euskera edo gaztelera, nik uste euskera askoz bentaja gehiago ematen dizkiola. Ze gaztelera hori da arruntena, hori inork ez dizu baloratzen hori, gaztelera egiteak, kanpotarra izanik. Euskera egitea berriz beso zabalik eta estima handiak inartzen zaizu. Eta horrek asko erreztuko du zure bizitza. Euskara nik gero eta gehiago erabiltzen dut. Bai, badaude gazte asko, kanpotarrak edo hemen jaioak, baina guraso beste herrialde batekoak, igual eskolan ikasi eta urteak pasata, euskara hori gutxitzen juten da, beraien egunerokotasunean. Baina nire kasuan kontrakoa, gero eta adin gehiago erabiltzen dut, edo behintzat nahi dut, gehiago erabili nahi dut. Ze ikusiet, niretzako onuragarria dela, nire semeantzako, nire alabantzako, hizkuntza da azkenen integratzeko erramitarik argina, azkenen hizkuntzarekin asko errazten da dana, jendea zautzea, gero lana bilatzeko ere asko laguntzen du hemengo hizkuntza jakitxak. Nik uste dut, etorkin bat Euskal Herria iristen da momentutik hor egon beharko genukela euskerara iritsi dadin bidea erakusten edo eskaintzen, Bai beragatik eta bai gugatik ere bai. Eta bai, nik uste dut gu gera gutxi eta gu gera txikiak, gu gera ahulak eta gu behar ditugu. Beraiek baino gehiago. Não, se para eles é idioma deles, que eles querem manter, que querem que nós outros que hemos venido de fora aprender, porque eu não vou aprender. Então,
Quando vou a las tiendas, pergunto, sem batida, de enlouquecer, e tento sempre hablar em euskera. Cachorro, né? Ser moduso, onde está su? Y así. Barkatu. Por supuesto, eskerrik asko. Mila esker. Oso ondo. Me gusta o idioma. Isto de dizer que euskera é muito difícil, eu não vejo nenhum idioma difícil. Ikasten dut euskal egin, 3 urte. Etxean ez dugu asko hitz egiten euskera eta gaztelera, baizik portugues, baina aldeunean hitz egiten euskera pixka eta biok, bueno, 3-4 ikasteko. Vivimos en un sitio que se habla euskera, se estudia euskera, luego la gente que tiene euskera tiene más puntos, más probabilidades de trabajar, más. Una cosa tengo claro, euskera abre muchísimo más puertas que solamente quedándose con castellano, eso sí. Eta jende askok, esaten du, si nos podemos comunicar en castellano, pues, o en español, esaten dute normalen, nahikoa izango dala. Baina nik uste dut euskaraz jakitea importantea dela baita ere, eta identitate bat daukela, ez baita ere. Identitate bat eta txikitako abestiak, eta gabonetako abestiak, eta erromeritako, azkenen gauza txiki horiek, entzuten dituzunean abesti horiek eta ondo sentiarazten zaituztenen, hori izan nahi du, zerbait dekozula hemen ja finkautaz da. Euskalduna sentitzen naiz bai, baina nola betidanek ikasieten hemen moroa naiz, baina Marrokosen naiz espainola, baina Espainien naiz euskalduna baita ere, eta segon nun zauden, esate dizu hangoa zea, orduan hori identitatea dauketola nasita baita ere, hezkuntzak bezala. Hemengoa sentitzen naz, bai, baina badaude momentu batzutan, kanpotarra naizela sentiarazten didatela. Orduan momentu horretan esate, bani, enaz hemengoa. Eta hola, zerrez, da? Eta gehuten ez area eta, ez nahi sentitzen hangua bezta. Orduan, nungoa zea, mundukoa, zango ditut. Gaur egun ja pixkat hemengo sentintzen naiz, baina nola paso eta 10 urte hor, pues ere Brasil toki bat dauket bihotzean. Sentitzen naiz, Errioxan jaio nintzen. Errioxan ere, Arnedilen daukat bihotzean. Baina baita Katalunia eta baita sentitzen naiz katalana. 22 urte egon nintzen hor bizitzen. Hemen ere, hemen ja daramatzat 31 urte. Edo 30. Eta baita sentitzen naiz euskalduna. Sentitzen naiz hori, Urretxu Zumarragakoa, euskalduna, eta marrokiarra ere bai, zatitxo bat, baina euskalduna. Ni euskalduna sentitzen naiz gehien bat, eta marrokiarra ere bai erentziagatik, ez, tokau zaitelako. Ez gea kanpotarrak, hemengoak gea, eta azkenen ez du asola non jaiozean edo zenbat urte daramazu herrialde baten. Hemengoa izan likezu, hemengoa sentitzen bazea, hemen kultura jasotzen badezu eta gustatzen bazaizu, eta gustora baldin bazaude herrialde baten, zura egin dezakezu. Mira, yo la primera vez en mi vida que se me hacen una entrevista, entonces estoy súper nerviosa. Eso. Hasta las palabras no me salen. Gracias y pues hasta más ver, ya está. Eskerrik asko y obrigado. Slama. Do widzenia. Agur, adeus ou tchau. Tchau.